dantz talde baten abil, Alkartasuna dantz taldeen, da bidai asko egiten dugu, da batez be Europatik ibiltzen gara, autobusien. Nací en 1986 en los campamentos refugiados en Tinduf. Llegó aquí en 2009, cuando el mundo entró en crisis y yo venía aquí a mejorar un poco la vida. Neure da denbora libreen ikastaro pilo bat ditu dutez, neure lanerako, surtzen dute dauzenak eta beste asko, da masaje ikastaroa, argazkilaritza eta hori momentuen egonaz etzeko konponketan ikastaro bat ditzen, apurtzu betitzeko txapusek dagitzeko ditzen eta hori da, Parisen egon gara, Amsterdamen bai egon gara bai Italiatik, Venezian, Florentzian, leko asko ezagutu duz. Da hor, azken udien, lehenengo aldia izan da kruze dugune Amerikara, eta bertan Mexikon egon gara. 32 talde egon ginen mundu osokuek. Eta bertara jun baino lehen, gauze gitxi jakin julez bertan lekueri buruz, erabaki gendun gizera etortzien, Mexikoko gida bat hartu gendun, da informatzen ginen. Da azken batean oso ondo etorri dakun nori informazioa. Baina bestalde bertako langileek asko lagunduten dau, ze adibidez aterpetxiek eta azalduten zuz non dauzen, eta ze papeleo eta ze prozedura egin behar duzun bertara juteko. Gidetan dakarrena aparte, gauze praktiko asko azaltzen daz berak. Lo primero que me ayudaron son mis paisanos. Y de repente me dijo uno de los amigos que había también aquí en una oficina de jóvenes. Y la semana siguiente yo vino aquí y has preguntado a aquel señor Ñaki ofertas de trabajo, cursos y eso. Enseguida me dije, puedes mirar ahí. Entonces yo miro aquí a ver si me encuentro algo que me conviene bien y hasta el momento nada. Ni etortzen nahi gazte informazio zerbitzure, normalien ordenagailu eta erabiltzen du kontsultetarako, eta ordenaren bitzartien beti nahi teknikarizeri galderaren bat eitzen, ikastarueri buruz, aldizkari pilo bat egoten diez kultura egitarau ekaz, letzen dutzat hori kontzertuek emetik ingurutik badauzen, sarrerak non hartun, zema balizo dauen, beti egoten gara internet bidez gero lagunek, gazte informazio zerbitzutik botaten dozkuien informazioa elkarreri pasaten, eta apuntatzen, eta igual bat arduratuten da gero etortie edo telefonoz, baina normalien email bidez ja beteten dozu eta ez teko zuzagaitzik etorri ona. Eta gero aparte horretatik, Eusko Jaurlaritzak igual aurrera toaten dauen, udalekuek, auzolan begizek, eta holako motetako gauze guztizek egoten diez, idatzitze beti dau. Lo que me gusta más es encontrar una oportunidad de estudiar, hacer una carrera. Tiene ordenadores para entrar en internet, para buscar trabajo, cursos. También yo estoy pendiente de mi causa, de la causa del pueblo saharaui. Azken finean, gaztea libre topatzea, gazte informazio zerbitzu batera edo bulego batera etorteko, nahi dituen galderak egiteko, eta badakielako gazte informatzailea hor dagoela galdera hori erantzun bat emoteko.